Euskal Herrian egin den gisako arte instalaziorik handienak, artea eta partaidetza sustatu nahi ditu, eta abiapunturako herritarren iritzi, desio eta ametsak bildu ditu Gipuzkoa osoan barrena. Donostia 2016ko kultur hiriburutza zer suposatu duen beraientzako, eta bueno, purtxo bat jakitea nola bizi duten eta zer pentsatzen duten, ez? Mezu horiek 10.000 botilatan sartu, eta guztien artean azmarka bat osatuko du egun osoan zehar, laberintoa eta bizitza beraren metafora gisa. Askotan bide onak hartzen ditugu, beste batzutan txarrak eta okertzen gara, baina nahiekin aurrera segitzen dugu eta gure meta bilatzen jarraitzen dugu, ez? Irantzulekueren artelana gauerdira arte izango da ikusgai Sagüesen, baina egitasmoaren azken atala datorren hilean gauzatuko da. Eta izango da hausnarketa bat egitea mezu danekin eta botila batean GPS batekin itsasora bota eta bere ibilbidea jarraitu webgunearen bitartez. Erlojuaren hotsa lagun, ilunabarrak ekarriko du unerik ikusgarriena, Gipuzkoarren mezu guzti hauek argi bihurtuko dira eta orduan. Bai.